Ez dakit horreik idan edo zer, baina gaur maitasunaz berbain gure dut, eta maitasunetik berbain gure dut zuet. Eta ez dekile inor nerviosago ipiniena, zeren palagoza ipiniko eta. Baina kontoko dut zuet, oindala zazpi bat urte, Arnaldoa zeukinaben konbestazio baten, ba, Euskal Herria Bildun parte hartzeko, eta zera berbain guinunien ezausten gauza bat. Zu esara gogoratuko, baina ni ondo gogoratzen az. Gauza askon ganien berbain ginun, eta maieran ez auztezun, badakizu zer dan onena? Ba, jendien gandik jasotzen duzun maitasune. Eta neuk neuro hartien pentsa noen, bai, bero horrepai, jaso maitasune, baina neuk ez, no maiteko tena honi ba. Eta konfundidu nintzen, maizuek arrazoi barriro be, maitasune jasot urtiotan asko eta asko, eta maitasune ikusi ope bai leku askotan. Eta bai, Arnaldo esan bihotzut hori dala onena. Bizi honetan, maitasune dalako haundizena. Ze, hemen gaur ikusten dutena be, eta jasoten abilena maitasune da. Romantiko ez, kontuz. Baina, herri bati maitasune. Herri horrek aurrera indi zen, proiektu kolektibo bati maitasune. Politikie, geu politiki haitzen dugu moduen maitasune. Dalako, geure danon bizi modue hobetzeko maitasunez egiten dugun bihar bada. Eta batzuk guel bihar bada beti interes personalien, zikinen, loizien dabiz, baina geuk maitasune aldarrikatzen dugu, bastar guztietan aurkitzen dugun maitasune. Esate baterako igez hemen izen nintzen San Pedrotan, eta azken urtietan bizikietoko izatean epentsot egun politiaren etaiko bat izen zala, ez? Oso emozionanti izen zan, ba, boston urtien ostien lehenengotaz, ba, andrazko bat, emakumezko bat, ba, kaxarran kadantzan eiken ikustuen. Ikustien, baina nik izen ikutu edo unkitu ninduena izen zan, nire inguruen egosan edadeko andrak, eta danak egosan, haupan, eta txaloka, eta eurek emozionaute pozik, eta nik uste dut euren burue ez dakei aitortute ikusi abiela, eta horregatik posa handiz hori euki abien. Ze hemen itxasoko andrak, esari edozelako andrak, nik esetzen duazenak behintzet. Oin berba barrizek ikesi dugu, sororidadi eta olakuek, baina zuok emakumien arteko elkartasune zer dan inopaino beto dakizue. Zuon kulturi edalako. Urtietako kulturi eta zeuen izik eran geratu da, ez? Andra independientiek zarie, gogorrak, baina elkar zaintzen dakizuenak. Zuon amek, zuen amamek erakutsite, gitzonak itxe zuen eguesen artien, zeuek eutzi itzezue bizizai eta errizoni eutzi otzezue injerraz, bierraz eta batezbe maitasunaz. Eta maitasunaz berbain je, ezin jotitzi hemen Santi Bruar aiketu barik. Niken aben ezetu. Ezetu ezkinunok, gogaratzen dugu, ba, bueno, politikari bezala, herri honen alde eginiko lana haitik, baina ni bai ikusi izen dut, hemen edo lekeitzarrak entzunde, edo bera ezetzabien jentiek maitasunaz gogaratzen dabela, ezta? Eta nik uste dut hori dala persona bati einaltziakon omenaldirik ederrena, maitasunaz gogoratzia. Eta maitasunez berbain je, ni neurera ekarten dut, diaspora haitetu gotzuet, ezta? Zuek hemen inguru honetan leharti behin, badakizu ezer dan imigrazio ez, eta tokauzea eta urtik Ameriketatik, ba, hemen dike, ba, oinu, aspaldi joeniko jenti ez etzie. Eta hori be, maitasune da, itzela da, zelako maitasuneaz eusten dutzie, ba, bere euren isekeriai, geure isekeriai, gure kulturiai, gure hizkuntzai. Eta hori da, benetako maitasune. Lengunien, Durengon, eukin ginen mitinen, egon zan nik esetzen duten bikote bat, Patagoniatik etorrite, eta neskatu bilen handik, urte beteku ez daki berbetan, baina beren amak dino, bere izango dela, lur deitzen da, lur izango dela Patagoniako lehen Euskaldun txarra. Eta bere amak, holan badino, izenengo da. Gora gure Euskal diaspora!
Egiz esan gobe, maitasun azkar gaute etorri ga, leguneko durengoko ekitaldi zen, ba, kargau ginen pilo bat, pila guztize kargau ginen zen. Orduen, Arnaldok esaben hori dala gure gasolinarik onena, gaurko moduen, ez? Hau, holan ikustie horreke beteten gaitu, eta zon kariño eda, ba, bueno, ez? Aurrera itxeko bultzada hori emotozko dena. Itzela izen zen durengokue, jente mordu egon zen, bat, bueno, gombidatu ilustrie geuko esan, badakizu RCQ-ekin goiezela zen aure, koalizinuen eta orduen etorri ziren ba Junkeras eta Rufian. Baina bueno, ni bertan bizinaz eta han baietzien 28 zen erabaki ginun gure ginule alkate independentista eta eskerrekue eta beste batzuk ostera erabaki abien ba kuarteleko botuek besarkatzie. Baina gu ez gara hor amorruen kati haute geratzen diesen horretakoek, orduen maietzien 28 zen egin ginun hori, 23en ontxe datorren domekan, barriro be, eingo dugu. Hori da erantzunik onera, maitasunaz, esango zu, venga, barriro.